Oientarrok, ostegun on, hemen gaituzue, Zigor Iturrieta, Patrizia Biteli, Bierrezta Goxo, eta ez dakit akordauko zaren Zigor, lehen, ez dakit ze azteko segunetan izaten zen, baina augitzen gauen atal bat, errezta biralena. Bai, sarean eta famatu ziren errezetak gartzen genituen ona, eta, bueno, bai. Zaitzen ginen iken. Eta nik uste dut, gaurko bierrezetak hor alko genituzkela kokatu. Nik uste baietz. Nik nire partez ekarri dut gioza sopa bat, giozak badakitzu olako empanadatxoak normalian frigitxuta edo plantxan jaten dienak, gaurkoan sopa asiako sopa baten jarriko ditxu. Beitu. Eta zure partez gainera bai hortxe doia, ez? Bai, baina hobetua. Beti bakizuko hobetzeko gaudela eta ingo dut alguna kafea eta algun kofi. Eta hau ingo dugu, nik, badakidan ez lehengunean erabiltzen duen hau urkrema eta soberan egon danez pixka bat, eta, potoa bukatzeko, holako bihurrikeri bat okurritu zait, eta... Dalgona kafea, baina ur kremarekin, ur txokolate kremarekin. Bai. Ze goxo. Aberrateatzen dan, baina asmoa horti doa. Nire asmoa Asia aldera doia, holako sopa baten eta errezeta, hauxe. Lehengo arrautza egosi. Oiazko paparra robot baten birrindu eta azenario tipula 3 berakatzata txikituekin eta jengibre apur batekin nahasi. Sesamo olixua eta soja saltza apur bat bota, nahasi eta betegarri horrekin giozak bete. Giozak plantxan egingo ditugu eta gorde. Lapiko baten berakatza eta jengibrea gorritxuko ditugu, jarraian kakahuete krema, kurri gorrixa eta soja saltza bota eta nahasi. Koko esnia eta oiazko salda gehitxu, irekin aldi bat eman, bertan ziazerba freskoak apur baten galdarrestatu eta gero plater sakon baten giozak jarri, saldakin estali eta arrautzakin apaindu. Beraz, holaxe, holako asiako sopa azkar bat, baina fideuak biharrean giozak sartuko. Eta giozegandik eukingo du kurruskari puntua, ero egosita izango da, ez da izango, ez? Plantxan egin gero, geratuko ditxea kurruskarik. Eingo diezu hori plantxanero pasatu binuz, ez? Baina gero saldan joango dio estalitxa, orduan saldak bebai ingotze. Igual aukiko da puntu kurruskari bat. Eta gero, hone die empanadilla oreak. Honek ez die gioza horrek, ze enitxun aurkitxu. Eta herri txiki batzutan ez di egoten. Orduan, nik errixan dagoena hartzen dut. Beraz, eta balio du, guk hemen aipatu gendu, nien genula, zein zan, Iñaki Uribek ekarri zituen, da izan olako kokotxa faltzuak, ze empanadilla horreak egia da, egositen baituzu, testura olako gelatinatxu modukoa hartzen dute, eta bitxia da, eta gero itzi holako hautz bezan zan, hautza honek lehonek asmatu zuena itxasoaren plakton. Plaktona botatzen zion, da horrek itxaso sapori ematen zion, da berezia, bentan oso kuriosoa, eta inungo arrainik, plaktona bai, hori barrazki jale batek ezin oso jan, plaktona. Ez, plaktona azkenean dielako somorretxo minuskuluak, baleek eta hortaz zirikatzen dira. Biziri dauz. Eta biziri dauz. Orduan plaktona bitu, barazki jaleak ezingo lukete jan. Errezetau. Inoiz nazpigau, baina arrozea daukatzu. Bentxe, giozan betegarria, kasunetan ingo dugu oiazkoana. Horretarako oiazko paparra daukau, eta horrei, zaporia emoteko da altzatzeko, jarrikotzat 3 berakatzatal, tipula, holan erdixa, laurdena zatitxo bat, jengibre apurtxo bat bebai, eta azenarioa. Hau ingo robot baten dana, txikitu, holan txiki-txiki, gero oiazko paparra birrindu, aragisa aukitzen baduia birrinduta, holako txarrixana, oiazkoana, edo nahi duguna, hori bebai, erabide geike. Baina kasunetan, robota dukagunez, dana birrinduko horrekin, da listo, azkarrau. Bai, oso ondo. Ze azkenean, giozak betegarria normalean txerrikia eta holan izaten da, baina gaur egun hori ere, buelta bat eman zaio, eta, itxaskiekin betetzen dira, oiazkoakin badaude bersio barazki jaleak, ero veganoak esan dezagun. Hau, denboraldi hasieran, Albina Stardustek, eskatu zauen gure famatuen ostiretan gioza veganoak. Ze bera barazki jalea da eta gustatzen dago giozak eta ingen itxun basitake perretxikoekin, zia zerbekin eta goxua geratu ziren. Eta nik nuen aukera ez veganoa. Eta empanadilla gerabelin nituen, nahi genuen asa eta txorizoarekin betetako olako empanadilla batzuk.
goxuak, baina, karo, barazki jale batek ezin zituena. Eta horreman eman zigun, aukera, giozataz hitz egiteko, eta aipatu genuen, nola Txina, bere jatorria Txinatik datorren, han dauzkate, olako empanada batzuk, handiagoa direna, jiaosiak deitzen direnak, eta, hor, bigarren mundu gerraren ondoren, Japoniarrak eraman zuten Japoniara, errezeta hau, eta bakizu, Japoniarrak badaki oso perfekzionistak eta direla, eta, bere ganatu, eta beraiek esaten hobetu ero egin zituzten, ez? Tamainoan txikitu, gero beraien ikutu berezia bada, ez? Giozak azkenean egiten direna da, jaten duzu zerbait kurruzkaria, hasieran plantxan egiten duzu, gero likido ma bota, tapa jarri, eta ero gainekaldean lurrunetan egiten da, ez? Da, bi geruza zan dezagun da euskala, ez? Bekoa gorrituta juten dana, eta gainekoa lurrunetan, ez, egosita, eta hori bada beraien berezitasuna pixkat, ez, jaten dituzunean, horrek testura ezberdin horiek, gero saltzan bustitzia eta jatia, eta, mundu guztira zabaldu dan errezeta bada, Japoniako, esan dezagun, ezaguna, badaukagu sushi eta horrek, ramena, eta eroia nik uste dut bere, ez da mazki urte asko Japonian, baina bertako errezeta bai, holako jatetxe Japoniarretan, beti aurkituko duzuen errezeta bada, giozak, eta esan dakoa, askotarikoa daude, saltza bebai gehigarri moduan ero bustitzeko nahi dituzuenak erabili dituzue, eta betegarria, guk hemen egiten dugun askotan, esaten duguna, lasainekin eta raviolikin da, honekin berdina. Sobrera geratu zaigula haragin batero saltzan ero, bete honekin. Hori da. Eta gozatu. Etxian daukaguna. Eta hementxe esan dakoa, barazkixak txiki-txikien ja, oiasko papar xerra batzu bebai, moztuko ditugu robotai errexau jartzeko. Eta gero gatza biharrian, guk sartuko zau soja saltza koiaratxo bat, gero saldarako bebai utziko zau, eta sesamo olioa. Beraz, horrek emongotza bebai, zapore geixau. Bakitzue, Asian askotan gatza biharrian, soja saltza erabiltzen dara zuzenian, eta horrek emoten dutzala berezitasuna, ez? Eta gatza, asko, eta ohitura daukat, eta ez da bakarrik, hor Asia inguruan da, nire bikote izan zen Ainhoa, urte asko Filipinasen bizi izan zen, beraitak zestapuntanan jolasten zuen, eta Lourdes, bere ama, eubakua, baina ara juntzan bizit, eta handik etorri zen, eta ni goratzen naiz, soja saltza danerako erabiltzen zuen. Denari botatzen zion soja saltza, ohitura hartu zuenan, gustatzen zitzaion, eta orduan garai hartan hori izan zela 80. hamarkada hasiera bukaera, erdi inguruan, ni goratzen naiz, berak esaten zuen, zigor, gustatzen zait aurkitzea, behar izaten naiz oso denda berezietara, eskatu behar izaten dut, eta lortzen didate, baina hemen bestela Durangaldian ez dut inon aurkitzen soja saltza. Ni akoratzen az lehen, gaur egun edozen lekutan dakatzu, ni akoratzen az lehen, olako belarden datan, eta holan egoten zala, baina, gaur egun edozein dendatan, herriko edozein dendatan, supermerkatu handixetan eta egoten da. Hemen txe, gure betegarria prest, oiaskua, azenarioa, jengibrea, arrautzabe, irakiten? Hortxe daukat, irakiten, 10 minutu jarriko zau. Oso, no? Eta, joango gara, gure giozak osatzen. Giozak osatzeko, hemen daukau, empanadia orea. Beraz, baten got, zigor. Bota. Eta gero, prozesua errepikatzea bakarrik ez da izango. Beraz, hartzen dugu olako empanadia ore bat. Jartzen dugu koiarak adakin ez pasau, gero batzuk egoten die. Izteko kosta egiten da, horra hartzen da. Zenbate eskatzen dizuna, baina hori da, eiteakin, ikasiko. Eta honekin ataratzen die pila bat. Orduan, itxen duguna da, koiaratxo txikitxo bat bota. Geloran, erditxik itxi. Eta, batzuk jarraituko daue metodo tradizionala sardeskakin itxekua. Baina, tolestura batzuk egingotzau. Tximurtu moduan egiten da diete bere, olako, politia ikustea gainera, lorea ez dakit esango nuke, baina olako kurbatura batzuk ere egiten diziote bere. Olaxe. Olaxe geratzen dira, beraz, batzuk egingo ditugu, danak ez, bestela honekin, programa osua emango gauen olako 50 maritxe, beraz, egingo ditugu batzuk, eta jarraitzuko guerrazetiak. Ni gaur, Patri, uste nuen, pistatxoekin zerbait ingo zenuela, ze gaur pistatxoen nazioarteko eguna da, da behitua horrekin, baina bada beste egun berezi bat baita, ze gaurko egunez, 2008an, hor Norvegian, munduko hasien arka globala
ireki zuten, ez? Hau da, azkenean, mundu guztiko landare, fruta, barazki eta hoien hazien biltegi badago. Bai. Eta holan, dago gaina, Norvegian, holako Svalbard, artxipelagoan, hau dago, mapan sartu naiz, Groenlandia eskerretara dauka, eta dago... Munduko beste puntan. Baina goian. Gainera, leku, jartzen dituztenean zerrendak, munduko leku sekretuak edo inoiz ezin zarenak sartu da, hori agertzen da beti zerrendan, zera? Hor lehenengo eta meina, toki bat, mendi baten azpian dago, bomban eta kontra eta holan, ezin da... Eltzeko zaila da. Eltzeko zaila da, ez da inorekin gaina oso herri neutroa dira. Horra no botako dau bomba bat zertako, ez dago ezer, dago mendia eta elurra, ez dago ezer. Orduan, terremotoen kontrako babesa eta daukat, gaina ez gertatzen normale, hori behiratute inzuten, eta tanalakoagatik, elektrizia gabe geratzen badie eta hori, eta -18 gradutan egon behar dira zioiek izoztuta, han dagoen azpian daukate termafrosta, bertako hotzak mantentzen du, ez da problema. Ordan elektrizitate gabe geratu aldie, han izozgailuak funtzionatzen jarraitzen duela. Eta hau ez da mundu guztiko hazien biltegia handa hoela, baizik eta mundu guztia badauzkate beraien hasiak, herrialde bakoitzak beraien herrialdeko hasiak eta dauzkate gordeta, baina badaezpada lagin bat bialtzen dute ara, ez? Orduen, biharko egunean hasi hori edo landare hori, fruta hori desagertzen bada, izango dute han gordeta. Orduan beraz, gertatu zen, nintzenian nik Kanariar uhartetara, esan zuztien, bananan nolan krisia egon zanean eta banana barietate bat guztiz desagertu zela mundu osoan. Hori ekiditeko edo, ez? Hori da, horre gordeta. Hemen, txorien izan genituen, hemen hasien sarekoak, Euskal Herrian badago bat, eta honek hasi zien duela urten, 26 urte, eta hauek dauzkate 2000 fruta arbola eta landarenen hasiak dauzkate. Hemengoak, Euskal Herrian 2000-na. Hemen munduko horrek 1.000 eta piku baino gehiago dauzka. Horren, suposatzen dut horre Euskal, gure hasien sarekoak ere bialduko zituztela ara, eta izango dituztela gureak, eta hemengo fruta arbolak eta hori, azkenean hor daudena da, arrozarenak, ariarenak eta danak handauzkate, eta bada espada, zerbait biharko gunean, klima aldaketatik gero, landaren bat desagertu ezkero hor daukagu banku hori, esan dezagun banku moduan, eta gordetzen dituztela, esaten dela, sekula-sekulorenetarako, espero dugu ez erabilita. Espero dugu, ez? Baina, ikusita nola doan mundua, argi dago, batzuk desagertuko direla, eta, desartzen dira, urtero ez dakit zenbat animali espezie desagertzen dira, eta horiekin bai ez dagoela zer eginik, ez badute beraien hasia ere gordetzen, baina gero ez dute izango nun hasi. Orduan, eta landareak eta olakoak eta urtero desagertzen dira bai. Eta, dana da gizakiaren ondorioz, gauzak dien moduan. Gu gara errudun. Hemen txeten ditut, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eta 8 giozan. Ikusten dut horrekin nahiko, lan razioko izango ziren, 4, 5 bat. Gero sopa kontuan hau sopa baukagula. Eta horregatik, betxu, zartagin bat jarriko, zu bizian, zu ertain altuan, botako olixua, eta gero honek bakarrik alde batetik itxen dira. Beraz. Betiko giozak izango ziren, lehenengo txigortu iten da alde bat, eta gero, ondo ikusten danean, beraik gaina usaiarekin iten dute, nik... Horre profesionala dira. Ez, baina nik enekiena da, nik sukaldari japoniar batekin lan inuen xuberoan, eta han, beraiek arrozari ematen diote errepuntu bat. Hau da, badakizut, egiten dute arroza egiten dutenean, egunerokotasunean arroza jaten dute, ogie izango gaza moduan, ez susirako arroza, arroza han beti daukate. Eta egiten dute tapa jarrita, ez dute inoiz altzatzen tapa, eta da azkenean lurrunetan. Baina lurruntzen danean ur guztia dago momentu bat, gure sokarrata esango zana, gure katalana, aparkatu, ero valentziarrena. Beraien sokarrata bezala, daukate puntu bat ematen diotela nahi eta itxasteko azpitik, eta hori usainarekin egiten dute. Eta badakite, dago, niri gure atxian gustatzen den puntuan, eta itzali egiten dute orduan, da gero tapa inoiz altzatu gabe usten dute, eta han bukatzen da. Baina ematen diote errepuntu bat, eta honekin ere, hemen izan genduen
jatetxe japoniar batetako sukaldaria, azaltzen, eta berak ez da, bueno, esperientziak ematen dizu, pila bat egin da gero, ze puntu dan, ja txigortzekoa ondo daukana. Eta gero, ja, botatzen diozu likidoa, eta gainetik egiten da. Hala honek gero, sopan egozi behar dituzunez, sopan bukatuko ziren, ez? Sopan bukatuko ziren, baina, bueno. Baina txigortuan eratezan. Erakusteko, eta nik bakitarako hemen geure ofizina ondan, sagutxoren bat egoten dela, beraz, badazpada, mosten badugu, igual norbaitxek bat hartzen dau. Eta horretako. Orduan, alde batetik, behitxu horixua, untxo ondiokan ez da usein ja, baina, gero agertuko ziren aputxo bat gorrituta, eta buelta emon barik, hemen haukat, txupitotxo bat, tapa, bez gero jarri, eta tapau. Eta bitxartian hasiko gara, gure sopa itzen. Orduan, horretako, hortxe haukat kasolatxo bat, eta hemen ingo erregozi, oligo txorrota batekin, berakatzori eta jengibre zati hori. Beraz? Eta gero, kakahuete krema eta... Daukau, kakahuete krema. Vale. Daukau, kurri gorria. Epa! Daukau, soja saltza, koko esnea eta oiasko salda. Pikantia nahi izan ezkero, kurri gorria ez bota bestela sutxua izango da. Baina, bueno, koko esnea beti geisten du, ez? Egia da, koko esneak lehuntzen du. Hombre, claro, segur izan botatzen, baldeka botatzen badiozu. Honeia, uste duzu. Xigortuta dauz. Beraz, hortan, sua jeitxe ingo, irura edo. Oso ondo. Tapabe, hemen txe. Eta, ontsa aukiko ditugu hor. Beste 2 minututxo. Hor txeit. Eta lurruntzen danean erabat, gero beraiek aurkezten dituztena buelta ematen diote, eta gaina hemen jartzen dituzte sartaian olako modu artistikoan nolan lore baten itxura ematen da, ero buelta ematean, platerera, ja izaten da platera, gure patata tortilla egiten dugu moduan, aurkezten dituzte, esaten dana, gorritutako aldea gora begira daukatela, eta, lurrunetan egositakoa bera begira. Eta batzuk itxeotzi olako formak, hartzen daue, hartu almidoia, naura nahasi, botatu dutze gainetik, eta geratzen da olako saretxo bat egin ja, eta gero, plater bat oso izango bazan bezala, oso politxea geratzen da. Oso ondo. Bueno, hasi kontuak ekarri zizuen Patri, hemen itzein izan du, ez? Aukera proteina sartzeko garaian, 30-40 urtetik gora, gizakia muskula galtzen hasten da, eta proteinak sartu behar ditu. Eta beti guk hemen Euskal Herrian batez ere, beti aragitara eta bota izan du, baina hemen aipatu izan ditugu, honek aragi vegetalak, ez? Bai. Eta hor badago mediku bat, nola daiko izena, Jose Enrique Campillo, dietista da eta medikoa, eta honek, bain zuen artikulu bat oso interesgarria, esanez, badaudela garbantzuak ematen dituen proteinak, gure eltzekaria beti izan dituguna oso interesgarria dela, eta baita proteina pila bat ematen dizkigula, tofua ere hemen, tofu trinkoa bat pila bat, baina omen dago beste hasi bat, kalamu indiarraren hasiak, ematen dituela 100 gramoko, 33 gramo proteina. Eta 33 aminoazido guztiekin batera. Gaina, txuleta batek ematen dizkizunak, ero gehiago, baina kalamu hasian. Hor, arazua da, honek ikustoten arazua egoten da, hasixak 100 gramo hasi jaten dituzu. Baina zuk proteina egunean zehar ere jaten duzu. Ez dituzuela 100 gramo hartu behar rolan. Kontua da, gaina hasiekin, eta hauz, sesamo hasiak eta hemen jendeak hartzen ditu pila bat. Baina, txia, sesamo hasiak eta olakoak, ero nola, honek omega 3 daukana beste hori Lioa? Lio hasiak eta horrek, jaten baditugu, horrek atzetik doaz, berdin, osorik ez digute eman beraien onurak, eotu inberdira. Ez baditugu eotzen... Jendeak hori ez da nahi imaginatzea. Baina, eotzia. Eotu inbar dituzte, hasiak eotu inbar dira, eta kalamoarenak ere eotu inbar dira, eta gero kontua da, egunean hartzeak ohitura, koiaradatxo bat, botatzea ensaladari, jogurrari botatzea, eta holakoi. Ze gaina, kalamoaren hasiak kalori pila bat dauzkate. Orduan, bada interesgarria, proteina pila bat emate dizkio, eta hori esan dago, 100 gramo ezaibiliko sartzen, baina, gozarian pixkat, jogurrari botatzen diozu, eta ero afaltzeko garaian ero, ensaladari ero gainetik botatzen diozu. Eta, denak gehitzen du, beti esaten duguna, ez? Gatza ez da bakarrik botatzen diona zerbaitei. Gatza ere, soja saltzan pila badoa,
hemen etorri dana da, zerbait pikantearen usaina, Vitali. Bai, ez da, gainera begixetara da, hola, bai, nabaritu zerbait gure inguruan, ez da, izutxu da bilena. Pikantea, desenta dauka eta hainbat formatan. Berakatzak, puntu pikantea badauka, jengibreak ebai, baina gero kurri gorria da zuri etorri jartzuna, beraz, kurri gorria, eta gero apurtxo bat orekatzeko edo, jarri dugu puntu gasixa soja saltzakin, puntu krematxua kakauete gurinakin, edo kakauete kremakin, eta ontsi gehitxuko dugu, honek, bai, orekatuko dauela dana, azkenean esneki vegetal bat izan da, koko esnea. Eta hau, sopa bat bihurtzeko edo, hemen txaukau, oiasko salda edo aragi salda bat. Beraz, horrekin joango gara, hori, gure salda lortzen honei irekinaldi bat emon, eta zia zer bagitxu. Oso ondo. Ni beste efemeride batekin ator, padre, gaur, duela, berrogei urte, estreinatu zen Japoniako telebistan Dragoibola. Dragoibola, gaur gaunez, duela berrogei urte dauzka. ETV-koa zela? Ez, baina ni harritu nahuena da, ze gutxi tardatu zuten Euskal Telebistara ekartzen. 4 urtetara ekarri zuten. Abetxu. Olako, nahi dut esan, garai hartan ez dela gaur egun mundu global daudana daukazula segitxun da ez da izan. 4 urtera Euskal Telebistan egotea, hor begia izan zuen norbaitek, begia izan zuen, segero, euskaldunak izan, ez dakit, baina ziur euskaldunak izan ginena, lehenengoak peninsula guztian bota genuelak Dragoibola, eta gero kopiatu zigiguten katalanak eta andaluz eta danak, baina ziur gu izan ginela aurreneko. Gainera, gertatzen da gauza bat, Dragoibola zetakin, nik uste dut belaunaldi, hori kontsumitu izan dela zezuk, kontsumitu izan duzu, txikisa zinenean, nire senarrak bebai, eta ontsa nire ilobak bebai. Eta nire semeek. Nire semeak eta dana ikus. Baina daukagu lagun bat pendrive batian dauzkagu, kapitulo guztiak dauzkagu gordeta, denak dauzkagu gordeta, euskeraz noski, ze erderaz entzutea oso arraro egiten zain, nik onartzen dut, erderaz oso arraro egiten zain dela. Entzunuena lehenengo aldia zanuen, ostra, hori ez da Goku. Goku da Joseba Etxebarria. Ia ziltzala, eta, niretzako ahotz bat zeukan, eta, hemendik, bere aipamena, Bizkaiko bertsolaritzan munduarekin eta harreman handia izan zuena, eta, bertso eskolen eta hasieran da bera gontzala, gero, tokatu zitzaien baita, 2000 batean uste dute txapela, Bizkaiko bertsolari txapelketan txapela berak eman zuen, eta, ia zendu zen 79 urtekin, eta hemendik, musua familia guztiari eta berai da ontokian, beti Son Gokurekin bere oroitzapena hemen izango duela gurekin. Hori da. Hementxe, zigor, irekinaldi bat emondotzat, saldai. Ontxe, zia zer bat gehitxuko ditugu, utziko hau, 2 minutuz edo kosinatzen, eta bitartean bebai, hau bihot hotza, zer bestela erreingona zarrautza zuritzerakoan. Bangonaz, sesamoan bila, edo igual, zuk lengogunean zinun, furikakea edo ez dakik geratzen da. Furikakea, ez, etxen daut. Sesamo. Engantzatu inaiz, furikakera eta bote egin dio danei. Bai. Etxen, erabiltzen dut. Bizioa daia. Bizio, ez dakit, baina erabiltzen dudala pilo bat, bai. Orduan sesamo hasiak hartuko ditut gero apaintzeko, eta listo, segitxuan gatoz. Zigor, taldeki diai botatzat errua, baina hor bat falta da zenik jamut. Eta ondo dau, sukaldaria jakin behar du, zerbait jarri baino lehenago probatu behar du. Aitzakia hona da, bintza. Ondo da, hori. Eta lehunduko du hemengo zua. Bai egongo da, Bai, segure kamarelariak oin batek estarrian hola naskure egiten dio. Hori ez dagoela proba bakarrik, usainagatik eta lurrunagatik. Bai, potentzia izan dugu honek. Goxua dauz, eta beraz, espaitxusua aurkitzen honek, gioza bilgarriak edo gioza oreak, horrek olako supermerkatu asiatikoetan eta egoten die. Baina espaukatzu eskura, empanadien orea oso aukera ona da. Bai, eta hori ja eskura garri da unik uzot, leku danetan. Berez, honek, ja, arrautza be bai, zuritukot. Oso ondo. Beto, ni, ez dakit ezautze duzu. Zuk ezautze duzu, hemen, Barakaldon hor Mastenterro onduan dago olako jatetxe bat, Manjin ero deitzen dana, eta dana dago Dragoibolan inguruan eta argazkiak, dana tipologia guztia,
hitz egiten du, ez, sandwicha, ogitartekoa herri bakoitzean bere izena, moto ogitarteko ere ez da izan. Bueno, handaukate Goku hamburguesa. Da, holako hamburguesa da, eta daukate, ala ere ikusten zuta, Goku hamburguesa ez da zerbait olan, ez dakit, kamehamea botako emango diola, ero zerbait berezia, ez da, Euskal behi hamburguesa bada, 150 gramo bakarrik, txiki iruditzen zait. Lechuga tipula, irugihar, eta gero, bai dauka kalimotxo saltza bat. Kalimotxo saltza? Bai, hombre, songo kalimotxo eratezuela, Goku euskalduna salako. Euskalduna, erdi euskalduna zala. Gero, Son Gohanen beste bat badokate, eta hola, badana die, antzekoa, gero zan da, zelulan abeste bat, eta holan, bakoitzak izenak eta danak die, holan, Krilinena, ez da izer, eta dana doa, hor bideratuta pixkat, dragoi bolen mundu zoragarri horretara bideratuta. Friki batek sortutakoa eta frikiei eskenitakoa, eta frikiak, baina eske, zenbat friki gaude, zuk, Patre, sare sozialan inguruko errezeta bat imar dugun, ontan gaur egun, zenbat friki dago munduan? Frikiz beteta dago munduan. Friki igual, saleak. Hobeto beratzen. Bueno, eta ezberdintasuna salea eta frikien artean? Ba, nik uste dut. Hau da nire teoria. Salea dala, norbaiten sale ez, norbaiten fana, edo, zuk gustoko daukotzun zeo zer, eta besteak errepresentatzen dau bere izaera, euneko eunean, horren salea izatearekin. Adibidez, badauz batzu da, Harry Potterren oso saleak, eta joaten die, bufandakin kalera ez dakize, gero, hori ez, pelikulak ikuste dituzte urtero, nik uste dut hori da frikia, baina salea izaten basa, da gustoko baldin badokatzu, salea. Nik ez dakit aukera dagoen, jarraitzen duen, lehen badakit urtero zornotzan antolatzen zala mangan jaia, mangaren inguruan. Bueno, horre frikia ziren, Patre. Osa, juten zinen kaletik, jendea jantzita mangako marraski bizidunen moduan, Japonia jungo bazinen Tokioko kale berezi hori frikiz beteta dauena. Akihabara. Zornotza egun batez Akihabara. Asteburu batez uste bihurtzen dela. Eta da, hain kaletik junda esan, dia oso gaixida. Nik uste Akihabara be nahiko izen euskalduna dela, eta orduan zornotzatik ateratako. Seguru. Bueno, bentsi euskau osagai danak, gure salda pikante sutsua, kurri gorria, kokosnea, jengibrea eta badauka, zia zerbak sartu ditugu, eta hementxe giozak, beraz, giozak sartuko ditugu. Hora, giozak, nik uste hemen irekin aldi bat ez, giozak jungo dira katiluan, eta gero gainetik sua, dinote saltza, sopa botako diozu. Hori da zegortz. Orduan, olertzeko, nola pixkat. Bai, beraz, gehitxuko dugu, sopa beroa. Zentzu guztietan, alegia. Horregatik utziko pausatzen, gure osapaiak eta eserreteko. Hemen, aurdun espanintzagongo, igual utziko nauen arrautza apurtxo bat, ez dakite, egosketa motzauakin, baina, ondo joango da, eta hemen esan dakua, baukatzue EITB-en ahieran eskuragarri zigorrek furikake hain zauen saioa eta ondo joango jakon, furikake bai pikante puntua baseukan, ez piperminak. Baita ere, hau bota enion, wasabi hautzean. Wasabi hautzean, bai, nori horritxoak, algak, beraz, nik uste sesamoakin, kasunetan, hobeto joango dela, gure gioza sopa. Galdera da. Hau zerekin? Goiarakin, ez? Nik uste dut, goiarakin bai. Baina moztu imarko da. Bueno, baina hau mozten da, azkenean gioza biguntxu da. Beraz, holaxe. Zer jozu, nire reakzioa ikusi. Bai, noski, ez holan... Bakitu pikante salean azela. Bai, baina, pikante eta pikante salea daude. Benen, oso goxua. Igual, ez da bain pikante, den, hasieran pikante hau pentsau jat. Benetan, gero igual, danan azitxa, salda bakarrik probatzen mozu igual bai, Baina, arrautze gozixakin, gioza zatitxo batekin. Ze? Bai, salda bintzat badago pikante. Ez exagerau. Bueno, goxo. Bai, giozak leuntzen du pixkat, baina ala ere. Bueno, bai. Nola pikante. Apurtxo bat. Zuek nahi izan ez gero, kurri gorria ez bota, edo pikanterik ez bota, eta aukikotzu ez, sopa lehun bat. Eta errezta biral batetik, bestera goiaz? Bai. Eta untxe kafesnetxo bat, ez? Hori, baina berezia, izotzakin, hau lehuntzeko, eta itxon, kalefazioa itzatzen.
Bueno, gaurko, ostegun biral honetarako, ekarri dizuet, jalgona, kafea, baina ikutu bereziarekin. Hau da, asmoa, ingo dugu, osagaiak usten dituzu eta neurri berdinean kafea hautza, hau disolbagarriana, azukrea eta ura, berotu ingo dugula. Honekin apar bat atarako du, modu ezberdina daude, eta bat da, pilpila montatzen da moduan, holan, pazientzia handiarekin, izan adaskakin, elektrikoakin azkarra biten da, baina, bueno, bakizu, programa beti marra. Eta ero, bihurrikeri moduan, kakao, txokolate ur krema. Pixkat jarriko diot, zikintzeko kopa, baina, bueno, oin esango izuen nola iten dan, eta gero ikusiko duzu. Lapiko zabal batean, kafe disolbagarria, azukrea, ur beroa jarri eta irestontzi batekin mugitzen hasiko gara apar sendo bat lortu arte. Kopa bat kakao eta txokolate kremarekin zikindu, izotza gainean bota, esnea gehituko diogu eta gainekalde guztia kafe aparrarekin beteko dugu. Gaieta birrindu gainetik eta zerbitzatu. Orduan, esate izut, asmoa da, hemen, kakao eta gero dana nazte duzunean esnea, izotza, kafea eta txokolate ikutu bat izatea. Baina, takit, aber nola teako da. Ura, neurri berdinen esan dako, baso erdi ura, baso erdi kafe disolbagarria eta baso erdi kafea. Dana neurri berdinean. Dana neurri berdinean. Ekustu, kafe disolbagarria, erabili alduzuen nahi izan ezkero, kafeinarik ez daukana, Nik hau, bakitzen nahi zindan, konfinamenduan. Konfinamenduan deitzen sotzien 40 aldiko kafea. Eta oso bidala egin zan bertan. Bai. Eta jendeak izen zaben, berez dalgona izena dator, Koreako olako, ez dakit, gozo tradizional batetik, oso apartxua da eta oso krematxua dana, naiz eta kafe honek ez daraman dalgona berez, baina izena bertatik dator, eta da olako apar bat. Zer zan, Grezian asko hartzen zutena, han bebai oso apartxua zan, gainera, basaukaten olako irabiailu berezi bat, eta han kafe bat hartzen zuten baita, eta ez da txorienen egin genuen. Oso apartxua eta azkenean zan, kafe apar berdina lortzen zan, eta beraien zaukate olako, nola irabiailu hori dagoena, espian dagoena esnia, olako, da, adaska txiki bat moduan borobila eta olako katxarro bat, eta horrekin egiten zuten, egin alda koktelerakin baita, koktelera batean sartzen baduzu, aparra ateratzen da, eta horrekin egiten zuten. Baina, eta oso tipikoa zen bertan. Esan dagoa, ura, beroa, eta oin, zuk itzein, eta nik erain. Lehenko nien zigor, atara jaten bidixo bat, eta biralekin gabizen ez sare sozialetan, eta, nahiko ospetsu inda bidixo hori, baina nik uste dut, jendiak eskuak botatze ditulako burura. Zeba. Ze agertzen zen, aditu bat, Urdaiazpiko mosketakin eta holan, eta berak esaten zaren, gu oso itxuta gauzera gozaltzeko, edo, merixendarako, eiken tostadatxo bat, oliba-olioa, eta Urdaiazpikoa bota. Baina, Urdaiazpikoak eta oliba-olioa biak gantza asko daukienez, horrek eragiten dutzala Urdaiazpikoan zaporiai, eta zaporia altzatu baino egiten dutza zaporiak kendu. Orduan, berak proposatzen zen beste ideia bat, eta, originala bada ontxe goxua, nik ez dut probau, eta ez daukat intentzori probatzeko. Ia zuek, edo ia zu. Bale. Honek itzen zena da kafea, kafe hutsa hartu, berotu itzen zaben laranja azal batekin, hau da, laranjakin infusionatzen zauen, gero, ogisa bertan sartzen zauen kafean bustitzen zaben olako ogi sopa bat itxeko. Hau da, esan da, tiramisua moduan bizkotxoa bustitzen den moduan, ogia busti. Baina ogi bat, ogi txigortu bat, eta gero ogisa bertatik atara, bertan Urdaiazpikoa jarri da holan jaten zauen. Nik zen nahi dozu esatea, nahi dut nire tostadatxua eta nire kafesnia holan. Bata bestiagatik banatuta. Hau da, zu, olako iberiko batean gastatzen duzu, ez da dit, olako bandejatxo bat, iberiko hon batean. Gainera, esaten zen, iberiko izan. Bai, karo. 10 euro, 50 gramo. Eta hartuta ero kafe gainen jartzen duzu. Eta hori, kafea laranjarekin. Eta ez da hobeto kafesnia alde batetik, laranja zukua bestaldetik, eta ogia Urdaiazpikoekin bestaldetik. Listo. Betiko gozari tradizio. Hori da, gero nahazteko hemen barruan tripan, baina gure hau zapaietan behintzatez. Hola, nahi? Atara da, parra. Bai, ataratzen ari da, eta hau da, emaitza, hau da lortu behar dugun, kontua da, gero, daukat izozgailuan, eta azkenengo momentuan ingo du, behin,
kakaoekin, dago nik ikusi ditut, honekin gero batzuk egiten dituztela. Berez hau izango zen, izotza, esnea eta gero aparrau gainetik. Niri gaulan puntu kurruzkaria gaieta batzu botatzeana eta ondo iruditzen zait. Baina, badaude gero ikusi ditut hor diversio batzuk, baina aldozula kakaoete krema bat. Kakaoete krema bat hor pixkat igurtzi, erolako zerbait, eta gero bota hau gainetik, eta bueno, azkenean da esneari hor, behian eukingo duen esnea horri, ematea beste ikutua bakarrik, kafeak emango dio, gero hori bai, argazkia oso polita da, zekustezu hemen kakaoa, gero esnea ikusten da, izotza eta gero gainean aparra hau. Eta textura desberdina daukanez gainera ez tiena hasten, ez? Ez, hor, inberko zenuke da, mugituko jararekin, egia da izotzak eta geti kakao, ur krema pixka bat eramango du eta danan hasiko du, baina zaporia gehien bat, kafeak emango dio, eta ari gara lortzen, hemen pazientzi pixkatekin, eta denbora zen bat. 4 minutu da moskit hemen eragio gutin. Pilpilla baino sakrifikatuagoa da. Bueno, pilpilla batzutan izerdi ederra bota ditu nik, mosten danean da, bo. Bueno, nik uste honek, zigor, energia emango ez dela, baina alatabe bakitzu ni oso gustora nagoela hemen zurekin. Bai. Baina datorren aurre itxeko nik deskantxua bierdot, eta... Nik uste nuen hemen grabatu algenuela, eta dana hemen... Osea, aurdunaldia eta hemen izatia txori, puntazo bat izango zen, Audientzia aldetik igual bai, aman aldetik ez dakit oso ondo egongo zen, baina bueno, bai. Gehiegi, iraunduzu, Patri. 8 hilabetekin nau, ja? Ez que da un peloti deko zo. Bai. Hau ez da bakarrik txorinen jaten duguna, Ez. Hau, umie bai, bada hortik tartian. Horrek ere jaten du. Hombre, haitxe zaututa, txikia ez taltarako. Bai, baina, bueno, kezkatuta egoten basarie, lasai, zigor eskunetan utziko dugu. Kide hon bat aurkitxiko zau. Ba, bueno, egun honetan, bakitzu, telefonuan agendia zabaldu, da, ia... Zein etortzen dan. Ba, Jamie Oliverrekin egon ginen hitz egiten, eta, karo, ez daki, euskeraz ez dala moldatzen, ez daki zer, hitzein ditu, holan tateatu ditu batzu, baina... Nik ezagutzen den Estefi be bai, holan, etorteko zala, baina euskeria betzauen holan ondo menperatzen, da esaustan... Ura moldatuko zen, Ura moldatuko zen, Nola bai. Baina, bueno, lasai, ze programia eskunetan utziko dugu, eta ziur sukaldari on eta presto bat aurkitxeko dugula, zigorrei konpainia hona itxeko ni enauen bitartean. Bueno, zerbait jengo. Artista gara horta. Izotz bianoa. Hone, ja hartu du gorputza eta izotz bianoa. Ba, dalgona kafe tradizionalak edo, bueno, bidala insanak, berez, bakarri dauka esnia, aparra eta izotzak. Baina zigorrek gehitxotza bi gauza. Txokolate urkremai buruz egin jau berban, baina honek kanela gaietak, honek badila goxuak, Horre die, eta leku batzuetan kafea zerbitzen dizute gaieta hauekin, eta gozada, ni hemendik musu bat tabernetan gaieta hauek ematen dituzunei. Bai, gainera, bakitzu gauza bat, kafiakin normalian jendeak ateraiti ditu, baina nik kafian ordez askotan infusioa eskatzen dut. Eta infusioakin ez da gaieta ataratzen beti. Batzutan bai, baina taberna batzu, igual ez dakit lagunekin zoiez, 4 kafesne eta 2 infusio. Eta infusioak gaieta barri ditaz duzu, segatik. Kafiakin bakit ondo joten diela, baina, bueno, infusio hartzen duguna bai, nahi dugu. Nik egin nuen gaieta hauekin tiramisu bat egin genuen, txorienen, eta oso ondo geratzen da. Gaieta hori bai oso gutxi busti behar dira kafetan, sartu atera bat, ez da bizkotxa moduan, ze asko zurrupatzen dute, eta orduan apurtu egiten die. Baina tiramisua egun batean egiten ebozu, ez hauek gaieta hauek aurkitzen niko erraza da. Nik, askatu ditut, eman diote golpe eder batzuk, puskatzeko, nola egiten da hartu robotean, robota ez baduzuek gehiagin maite, eta nahi baduzuek amustu, izotzak apurtzean noizean behin, oberena da zuen robota txikitzeko eta... Beste da saltze itxuzte, gaur egun holan koktelerako izotzak eta poltzatxotan saltze dituzte, holakoak. Bestela hartu betiko etxeko honek, horrek atalak, izotz atalak, badago beste teknikat, sartu trapu batean, da, eman, hori ere, egiten dala, horrek ere balio du. Bueno, orduan, aparra badaukagu. Oinarrian, kakao eta txokolate krema. Ze ona. Esnia. Hau golako egunero gozaltzeko, ez? Bai. Hau eta gero urdai azpikua ogia kafetan bustita. Hau da kafe bat zigor berezia.
Hola, ez da, igual eguneroko saltzeko kafea, baizik eta, bueno, zeuzek kapritxoa, ez? Hau da, geratzeko lagunekin. Hau da txokuan elkartian, kuadrilla, gaur nik zerbait berez ingo izu. Segona. Eta oin, gainean jungo gara botatzen, kafe, aparra hau, eta gero gaieta puskatu da botatzea bestik ez dugu falta, Eta, bueno, bada, ez honan, sare sozialetarako eta zerbait... Ikusgarria bada, politxa eta nik uste goxua bai. Gainera, kanela gaieta daraman edozein errezeta, viral bihurtzen da. Ze gaur egun, ikusike, olako gazta tartetan, izoskixetan, opil ostopietan, eta kasunetan, dalgona kafean bai. Hau, nahi eta nahi ez, gero, nastu inbarko da. Bai. Nastu, nahi duzan, zapore guztiak eta argazkiako lan poli-polit, baina gero koiarea sartu diko da. Hone, koiarea sartu dutzeko, bai, zeion. Hemen dago, gure, dalgana edo dalgana? Dalgona. Dalgona kafea, hau da, dalgona kafea. Daona. Venga, Vitali, horeak egin mesedez. Hau, txorienen gauzelako da koiaria sartuko, baina, hau beste txokoan zure ataratzen batzua, hola, zuzena, igual nahasi da, edan, ez? Bai, edan, baina nahasi, bai ero bai, ze azkenean nahi badugu txokolatea pizkat eta saborea eta kafesne bat egiteko, guk hemen kafesne bat ingo dugu, ez? Hola, dana nahasiko? Dana, beldurra be. Ja, baina, argaz, ikusi dut irudia, hau da, azkenean. Ez da dana, nahazte? Bai, hemen ari da kafia hartzen, egin zan aparra mantentzen da. Bai, mantentzen da, fria bat. Eta ez dugu moztu ez ezer, hemen ibili gara, zuzenean, esaten dana. Hala ba. Izotze eta guzti. Nik uste tragotxo bat ematen maioz igual. Hobeto ez. Gaieta, izotza rapauzu, gaieta. Gaieta eta izotza bixak. Hemen, hartu lan, plak. Eran bildurra. Bueno, laguna, esan dakua. Honekin, gaurko saioa bukatu da, bihar ostirala, eta bakizu ostiraletan famatuen bideoak dauzkagula, eta errezeta, elegantea. Biharkoa bai da, merezi duena, eta Patreon alternatiba ere, gustoko izangoa, beraz? Beraz, etorri gurekin, eta abisa,